aniztasuna! Aurretatik hasi, gazteak, helduak eta helduagoak ere bai, denetik daukagu korrikan! Aniztasuna! Hemen kilometroak denen artean egiten ditugulako, bat zuk eta bat nik! Denok bat egiten dugulako korrikarekin, bazen, tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Hemen gaude! Hemen gaude! Bazen, bazen korrika! Haupa zuek! Lasai, lasai, egazten eratu, lasai! Ez du aldeungo zuen gabe, lekuko gabe ez goaz inoragu! Lasai, lasai! Lasai, lasai, lasai! Hori, hori! Aupa pitilaz, egunon, egunon! Egunon! Bazen, tipi-tapa, tipi-tapa! Venga, pijamarekin ere euskara den alde, bazen! Bazen!